Kaixo eta ongi etorri jakuzunera. Gaurko bideoan banaketa normala azalduko dugu. Gaurko bideoan ariketa hau egingo dugu banaketa normalari buruz. Ariketa da, lehenengo hortza atera arte igarotzen den denbora hilabetetan banaketa normala hau jarraitzen du. Bataz besteko 7,5 eta desbideratze tipikoa 1,5. Eta galderak dira, urtebete ondoren ateratzeko probabilitatea eta 5 hilabete baino lehenago. Kontuz, urtebete 12 hilabeteak, hilabetetan daukagu banaketa normala. Orduan, galdetzen dena da, probabilitatea handiago 12 izatea. Banaketa normala gauzen kanpaia jarraitzen du, bataz bestekoa erdian dagoenez, 7,5, 12 egongo da hemendik. Eta eskatzen dena da azalera, hau probabilitate hori. Lehenengo eta behin tipifikatu behar dugu taulan begiratzeko. Zeta atera behar dugu. Hori egiteko minus bataz besteko egiten da zati desbideratze tipikoa. Hau da, 12 ken 7,5 iru, zati bat, iru, 4,5 parkatu, zati 1,5 izango da iru. Orain kontua da, taulan ez da agertzen handiago, baizik eta beti txikiago. Zein izango da hau? Taulan agertzen dena. Eta hau, bere aurkakoa, orduan kalkulatu behar dugu bat ken zeta txikiago edo berdin iru. Orain, nola begiratzen da taulan? Halako taula eukiko duzue dena beteta. Hemen dago zenbaki osoa eta lehenengo hamartarra. Eta hemen zutabetan bigarren hamartarra. Orduan, iru da 3,00. Datua da hau. Eta kalkulatu behar duguna bat ken hori. Eta hau izango da 0,0013. Oso txikia. Orain egingo dugu gauza bera, 5 hilabete baino lehenago. Baina hori zer da? X txikiago 5 hilabete. Orain, berriro tipifikatu behar dugu. Tipifikatzeko, minus bataz bestekoa, zati desbideratze tipikoa. Hau, egiten baduzue, ateratzen da, minus 1,766666. Taulan, bi hamartar bakarrik badaude, edo daudenez, borobildu behar dugu, hirugarren hamartarra, orduan 1,6 azpi hartuko dugu. Zer da hau? Orain, normalarekin egin behar duguna da, kalkulatu behar duguna da hau. Orain bai dela txikiago edo berdin, edo txikiago, baina negatiboz, taulan ez dira agertzen negatiboz. Baina gauzen kanpaia simetrikoa denez, probabilitate hau eta hau berdinak dira. Orduan, kalkulatuko dugu zeta handiago positibo, 1,6 azpi. Eta berriro gaude hemen, handiagoren probabilitatea kalkulatzeko aurkakoa egingo dugu, bat ken txikiago edo berdin. Berriro begiratuko dugu taulan, 1,6 zazpi. Hemen, errenkadan agertzen da, zenbaki osoa, bat, eta lehenengo hamartarra, 6. Eta gero begiratu behar dugu, 6 zazpi. Eta hor, begiratzen baduzu taulan, agertuko da, 9 bost, 2 bost. Orduan, buelta emango dugu, eta izango da, 0, 0, lau, zazpi bost. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik
Eta gogoratu, sare sozialetan eta bugorrian jarraitu jakindun.